Aste honetako Danbakast saioan, Danbaka musikaliaketaren 6. edizioaren lehen kontzertuari begira jarriko gara. Korda Rota, Katarsia, Sotoalde eta Malko izango dira seminarixoko agertokian urriaren 25ean. Imanol Studio soinu teknikaria izango da gonbidatua, eta arekin batera izango ditugu Jokin Larrañaga eta Julen Agirre, The Clayton eta Letagin taldetako frontmanak urren ez urren. Horretaz gain, Keia taldeko frontwoman Ane Arrutirekin izango da Aitziber Aramuru Zabala. Eta saioa izteko, Isa Revolution talde arrasatearra gogoratuko dugu, Danbakaren lehen edizioko irudiekin. Kaixo musikazale, estreinalixen bezperak. Zuzeneko berezi horren aurreko orduetan sentitzeana edukiko dugu Izpide bestiak beste Danbakasten 3. saio honetan. Eta horretarako, kaixo Imanol. Kaixo. Kaixo Jokin. Haupa. Kaixo Julen. Kaixo. Eskerrik asko Danbakastera etortziarren. Azteko eta behin, Danbaka bera barrutik bizi zen dozuenok, eta estreinaldixa suposatzen dut Danbaka berezi izango zara, zuen kontzertua prestatzerakoan, batetik The Claytoneko abeslarixa, sare nagusixa irabazin zinuten, zela izen ziren Danbakan jo aurreko ordu horreik. Guretako gainera Danbaka izen zen aurreko diskue bukatzeko azken kontzertuko data. Gero beste azken data reala izen zen Danbakako finala, baina behintzete mentalia horrekin, alde batetik kontzertu bat gehiago eta bestetik kontzertu desberdin bat, azkena salako, inguruen salako eta gainera seminarixo aretuen lehiaketa baten, saukola beste kutsu bat o beste urduritasun puntu bat behintze basauen apurra desberdina. Eta baina hortaz haratago sekula komento zurekin gainera, ez dela inoiz izan nolako kompetizio ero frikzinorik ez dugu bizi eta alde hortatik primeran. Ederto Julen, Letaginen, zela bizi zabe Letaginek, aurreko ordu horreik eta gero zuzenekoa bera. Jokinek esan dauen estilora, azkenean geuretzako esan kontzertu bat gehiago, baina baukan aliziente horraik, ez? Grabau ingo zan, grabauta gatuko zan kontzertua zan, gaina, berta fan ginenean, ez geuen espero montaje hori dana, eta seminarixoa ni fan behin neuen aurretik, eta agertu eta lehen montaje hori ikusi genean, esan gen, hau guapo ongo da. Eta hori gero hola izan zen, ez? Kontzertua egisa bai izan zen berezisa bai, motza salako, ez? Eta ordu erdi. Eta aurreko aste hortan bai kronometro gen ensaioa ikusteko fan hilenga, ez? Ondo neurtzia, ez da? Bai, baina bai, ez, esperientzia moan nik uste dut oso positibo izan zela. Ederto, gaurkoen gonbidatu moduan, Imanol Studio soinu teknikari oinatiarra, gainera jakin badakit, Danbaka barrutik ezagutu zinula, ze horreitzapen dauketzu Danbakan inguruen, zube barruan egon zinelako, parte hartu zinulako? Positiboa, ez? Danbakan inguruan, ez dakit, nik talde asko ezagutu nuen, lehenengo aldiz esan olako lehiaketa formato baten edo lan izan dutela ordan aproba de desberdina da, ez? Danak korrika, eurak esan den moura, eurak 30 minutuko kontzertu dukain, baina guk be aietxik ginen momentutik soinu frogatatik denpodan apurrat itxota. Baina ondo, denpoa luze zegoen ginen entzuten azten da Danbaka ez dakit jurrian oaz izan aurten. Azten da berriz ez dakit zer eta apurrat gude itxoekin egon ginen. Esperientzia positiba, politia da, ondo. Soinu teknikarixek askotan, itzalpien egoten zari, askotan esari ez da, protagonistak izeten, eta uste badala ordua bai soinu teknikarixen lana aldarrikatzeko. Zeita zabiz ontxe bertan, zeirekin zazburu belarri? Imanol? Ni proiektu askotan, Konta iguzu. Batik bat, gure joko eslari bezala lan egin da. Hau gordetzia gure naben, baina venga, argitu da bizteria. Baina bai, talde ezberdinekin, enpresa ezberdinekin, taldeak bitxartian Garratz, Julenekin benezian behin ibitxakoa naiz, ez dakit beste talde batu da, Zukena horti dabil, eta Potxetalotx, holako beste gauza asko. Ez dugu Garratzen inguru alarra hitz egin, autobombo larra izango litzakela, baina guazen Zukena hitz egitera. Zukena hitz egitera izen be, 2022an parte hartu zaren taldietako bat izen zan, nik neupe bai aurratuko dut ikusteko aukera eukin hauela, txabaltako Portasolgo jaixetan ikusi nituen, eta talde ezberdina, erabat ezberdina zan, 2022ko Danbakan ikusi, edo denbora batera ikustia zelako bilakaera euki dago, talde oinatiarrak. Ez que nik justo Zukena be, uste dut esanekela, ezagutu dutela bere faceta danetan, ez? Ezagutu dut Rae Facepak binakaz izanetik, zure lankide muru sartu zanetik. Hemendik bezarka bat muru ibe, hemendik. Eta hurrengo formatu izan zen Danbakan, Danbakara
sartu zian boskote formato hori, epoka hortan boskote formato bazala, eta izan zen apurado, eurak gura beha, danbaka urten zen, gura behin talde formatu bat, euken kantu batzuk, bueltia muten hasi zian, eta baina ordutik gaur egungo zehara, egon da aldaketa asko, eta uste zuko horregatik hori izaten aztazula, ez? Aldaketa asko egon da, lan asko egon da atzetik, ez dakitik gauzak, danbakak balizio izan dago ikasteko zer ondo zer inzan ondo, ze biharreuen ondiok taldean, zer ez, eta apuratu hortik, mimuak indaen jako proiektu bat izan da, eta zorionez gaur egun ondiok hor gauz hartuta, eta badabil emaitzak emuten, danbakak hori iragazi da, olako talde bat. Esan gehiak orduan, danbakak erakusleio izate hori eta auspotzelan hori, inzagoela zukenan kasu. Eta bestela talde barruan, aldaketa bat erabaki bat hartzeko orduan, hemen beste gitarrista bat falta da, hau hola inbigu, pauso bat emungu, ez goen irabazi aria diskoa grabaiteko, eurak, baina, venga, ingo dugu. Nik uste demuten dabela beste punto bat, eta igual zentzu hortan bai izen zan kontzertu bat ezberdina, ez da taberna baten joti, ez da beste seriotasun baten ikusteza, eta hor aldoz ikusi, ez hostia, hemen flaketan du pila bat, o alderdi honen mejora huiou, ez dakit esan profesionala bitxoko gauzak, baina behintzet... Eural nero gaina kontzertua izan zen talde moduan, uste dut, aldatu da. Egon di, estrenaldi asko, ez da, estrenaldi zen bezperaz gabititza egiten, eta egon di, asko, bat bidauket goguen lehen kontzertua da makako izan zela, zuken okerrez banabil, katarsia esango neuke egon ziela, zeuen kasuan ez de Clayton letagin ez da izen, baina bai esango neukela zeundako izen dela, bentsat prestakete dago gixenez, hau beste modu batera inbio, ez da, Julen? Bai, eta grabauta ikustian be, ikusten duzu, ostra, hau, ondo egiten du, hau igual hobetu eke, askotan ikusten zen mobiletik grabautako, grabaketekin. Eta, ikasteko balixo izan eben kontzertu bat, eta hori. Igual, jokinek esan dagoena, ez, batzutan, gehixen bat taberna gaztetxetan joten ohituta gauz, eta bai izan, zerbait igual profesionalagoa edo serixuagoa, ez? Eta hor, danetik ikasten da, orduan hortik nik uste dut etarako gehiagela zehosar. Ederto, sari nagusisa, dira zina irezgaren aramaixeko de Clayton taldiak, disko bat grabatzeko aukeri eukizinuten, hortxe bertan dago, ez da? Atretzuaren parte da, Over the Red Light, ez da? Zelakoa izen zen prozesua? Grabaketa prozesua diskuena. Zuk apur bat parte hartu duzu behintzat etorri zineten goienatik bebaian estudizuen gazela. Auki dau, alde ona, evidentemente basauko gula ja, danbaka irabaztetik data jarritzen os grabau izan, alde txarra jungarela kontrarreloj. Osea, data zehaztute, gainera lan kontugatik eta ni bilinaz batez beta atletik denpora gutxikin, eta izen da hori, karrera kontrarreloj, aurreko hilebete lehen hau grabau aurretik, Axelekin kuartelien ibili ginen demo bat grabetan, eta zauen abestianetatik letra bat bakarrik ine. Letra danak biherri zen itxun, behintzet puliru biherri zen itxun hilabetien, eta zentzu hortan. Me zuen ala izte. Hori bai, zoze, badakit horren ikudan zoze. Hau da, zelako estresa, ez? Baduko bere lan puntu hori, aparte hobi zetetik eta gero kontzertutan aldozun bota energia desfoge danak, hortata aparte baduko kompromesu nivel bat, eta disko horren kasuen bai izen zan apur bat estresantie bukaera. Baina, uste dute ben ikusitxe, gero gaineran, inautekin gradu genien, tipo bat, un crack. Azkar hartzen dauen, naizta ez izen bere estilo ikuena, gujun gehienara rodeokuek kontzertu, nesako hortan jase kontzertutan esautu ginen, da euren gomendioz, eta egiz esan da gozada bat, super askarra dauen, ulertu zauen, sartu zan gure ondan, gure soinuetan, inzauen proposamenak, produktore keinuak ero egain zituen, zuzenketa batzuk, eta oso eskertzeko, ez da estudizio bat bakarrik mikrofono batzuk jarri eta grabau, hor, kesea arte o parte hori, uste dut importantia dela. Hor ikusten dugu, azel errasti ibilizanaz, demoa grabatzen ibilizanaz, zeben ginen reportajien inguruen, apur bat helburua zelako, ez da, diskua barrutik zela inzinuten jakitxia, hori ikusi ginen, ikusentzuliek ikusteko aukera ikusaben, emaitzaz posik zuek bai, harrera dago pixonez. Azelena? Ez, emaitzaz diskuan emaitzaz posik geratu zinetela hori goguen dut. Azkenengo emaitzakin, baina harrera aldetik, hori ja behin zuzenekuen orkesterako orduen, zelako reakzinua. Nik uste lehenengo diskotik orokorrien hobekuntza bat egon dela, guk ikasi dugulako, aurreko diskoko gira osuen, bai talde modure, askoz gehiago ulertze zailako, igual ekoizpen aldetik
denpora asko baldin bazoi ez joten ja begira batzukin izen leike, bale, hortik ez, hortik bai, seguro, bakitzuela zer bat. Eta zentzu bertan asko sobeto, gero bai gure salto nabarmena izen zen, lehengo diskuen ingles presentzia gehiago zauela, bigarreniaz konparaute, eta hori publiko aldetik, evidentemente asko igerri da, zebe jentie kanta baldau kontzertutan, eta igerri txenda, ez da? Kantetan da, zube euskaraz itxendo zuela igerriko zu hori pila bat. Eta gero, bai dauko beste aldaketa bat, igual lehengo disku esan mas punki, eta bigarren hau bai junga rockan beste alderdi batzuk, o topatzea igual gehiago estatu batuetako influentzia batzuk gehiago hartu ditugu, hori bai izen da gaia gure garaketa pertsonalan barneko osteta jakula, bosten artien, aber zer alde unin danok komodo gazena. Baina bai, aldaketa bat egonda, uste dut danok eskertu dugula, soinu aldetiko bai, diskue lehengo diskotik bigarrenera dauen soinuek ez dauko alderik, así que hirugarrena hobeto. Ederto, hori sari nagusia dago gizonez, baina gonzan, beste sari bat, Danbaka ikine sarixa, letagin taldeak iragazi zagoena, zuzeneko bat, zuzeneko jaialdi eder baten eskintzeko aukeria, badakit jakin akaso goizegi jotziatoko jatzuela, bertan bizi zen ginen, baina, bueno, esperientzialetik zen moduzko izan zainuren. Kriston rekuerdo dako egun horrena. Zeuk esan dozu, ordua ez zan honena, garbi dau. Baina, bueno, azkenean holako festival baten joten geben lehenengo aldixa esan be bai. Eta, bai, munoskun, esperientzia horrek baita, esauketako holako festival baten atziak zela lan iken dagoen, ez? Eta, bai, gehu izan ginen bigarren eguna zabalduen kontzertua. Egizia zen, soinu teknikari aldetik, profesionaltasun hori beba hauen, festival bat zan. Eta gu kontzertuan normalian mogan oso ondo pasau geben, jente asko ez eguen, hola da. Baina, gero eguna oso borobila izan zen. Joen kontzertua, buelta ginen oinatira gauzak materiala eta bertan iztera, eta gero buelta ingeben bertara, egunaz disfrutaileko asmoaz ez, eta guai egon zen hor, backstagean egotea, eta hori bizi bai geukan, ez da, eta apurate artisteua, eta guapo. Hor gogoen dauket, eta irudixetan ikusten gabitzen moduen, lokalien elkartu egitela zebekin, egisa esan, goizien goiz, eta zebe musikari moduen talako jaialdi baten aurre izango zeiten, ontsi gaur etorri bizien gure reportaji grabetara, seguramente urduro itxasunak ekiko zintxuten, eta lagundu ezabela ingo, baina gogoen dauket gero, oso eskertuta, zebek prestutosun oso esauketzulako, baina gero ja behin kontzertua bukatuta eta nahiko goiz bukatu zanez, egunaz disfrutatzeko aukirek egin. Bai, eta egisa da, irudixek eta ikusitza, hori grabauta gelditu ez bazan, rekuerdua bakarrik eukiko gabela, ez? Eta gube oso eskertuta gauz, zeuek etortia eta egun horren bilakaeri apur bat, bideoan grabauta geldiketea, gainan ikustot, elkarrizketak, irudixak eta zuek eston kurratzen izoila. Eta guretako rekuerdo polit bat gelditu da, hemendik urte batzuta ikusteko aukeri aukikuna eta bueno, hortxe dago. Ederto, eta bide batez, The Claytonek 2025 ekinez jaialdixame parte hartuko da, hori da konfirmazioen barruan dago, ezta? Nik badakit, ez dakit konfirmazio. Bai. Publiko ina, ez gabitzamen spoilerrik itxan. Publiko ina, zebek ekinezen beparte hartuko dozue. Zer sentitzen da, ekinez moduko jaialdi baten, hasieran akaso estilo ahi dago kitxenez lehenengo edizinuen, igual punk oia era gehiago gerturaketan zan estilo bat, bigarren edizinuen musika urbanua lekua betxizotzien, aurten badatoz askotariko estiluekin, ederra izango gala begaretan egotia, Bai, gu gogotxu gainera Julene komenta da lehen. Ez da normalena daukogun panoraman festivaletara sarrera eukitxie rock panorama hontan gabizenok, eta parte hortatik pila bat eskertzen da. Eta, esangot bai, ni bastante desastrienaz kontzertutarako, ikusten dut asteburuen zer dauen, ez dakit ze ordutan junbi garen, orduen ekinez ikusten dut lekutan, noin bertan enaz jarri planteetan ekinezen jobiogula, ze badaki datorren urtera begira joten dugu beste pare bat festivaletan, eta hori gure taldeko evoluzioen parte dala ulertu gurot, baina ekinezera bueltetan superposi, gainera etxeko festival bat, ikusten dut aurten bai injabiela postu bat inguruko talde gehiago ekarti begire, eta parte hortatik primera petxeta galt. Eta horre, holako festival bat antolaketia, ni egon naizen festivaletan ikusle moan bakarrik egon naiz ez, eta
bertan barrutik bizitiak, jo, bai erakusten dutzu atzetik zenbat lan dauen, eta hor lanian dauen jente pila horrek ze estres dakon egun horraitan, jo, azkenean hainbeste talde gestionaitea, talde bakoitzak bere gauzak dako, soinu froga, dana orduako fanbida. Alde hortatik antola... Imanolek zer ekarpentxo bat itxeko aukeria bako da, eta justu galdetu binotan, alako jaialdixetan, ulertzen dut, soinu teknikari moduan, izango dara zorakari bat izango dara. Jo, da, argusaiaketan gara behar aldun antela zinadanekin dana preparatzen, ez? Olako jaialditan, nik azkeneko ekin zeri apurate referentzia egiten, ez dakit izan zen ekaina ziran, ez? Ekaina ziran, nik uste dut, martxoan guia bagebitzela prestaketa lanak egiten, karo, kasu honetan, gu joan ginen lanera hainbat pertsonako lantalde bat, bi estenatoki kubritzen geben, eta nik estenatoki nagusi izan neuela, estenatoki nagusi izan figura desberdinak eusen baita. Orduan bakoitzak apurrat bere lana, dakon materialakin, apurrat behar gertaketan dau, eta nire kasua adibidez bai izan zen, puntxoa zuk esan duzuna, nik estenatokiko arduradun maura, neukan, zuet danon raiderrak jaso. Raiderra ez dakixen dako zer dan, da olako fitxa tekniko bat, ez? Taldean baldintzak jasoten dauen olako papel bat, euran bihar danakin eta bestelakoak, ez? Eskotariko beharrak, eskotariko behar. Eta hori apur bat izaten da, gaina, justo zuek larun batian jose ben, ez tira lapurra motzoa izan zen, larun bata, izan zen goizeko 12an hasi eta urrengo eguneko goizeko ordu bisak arte etzan geratu. Eta ziren 20 minutuko aldaketak, orduan hori dana kontemplatu eukibiozu, ze urten inbida, korrika, suerte aukigen infrastruktura aldetik be baliabideak eusela, atzian beste bi bat egisa dukan montauta, mikrofona egin egitzen, urrengo dator, eta denpora dana, venga, noin talde hau dator, goina. Ze soinu froga bakarrik bi eusen. Orduan, dator hilabeteko lan askokin. Guk be gozatu egiten du, ni lehenengo taldean letagine joven, ni bako rekordua disfruta egin egotian, ez da bakarrik dana txarra, gaina lanian zauz. Eta eta gustoko lekuan aldaparik ez, baina aldapa potentia direlako jaialditxak ez, askotan gero jaialako horrenbeste talde dukien jaialditxeka kaso ez daukiela, jaialdira basoiez, baina talde bat berez ikustian nahi badozu igual ez diela leku egokixenak, ze iritzi daukotzu? Nik uste, izan leike leku. Apura burua eraitza, ez? Dana ikusten. Hori, denbora mugatu dagoelako. Baina beti dagoelako jentia nik abidez horiztota oso entenditzen da, apurrat kontran nau, ez? Jentia etorten dana, Julenan da kasuan, amabilan joia eta jentia, akit aurreko egunean, jentia kontzertu ikusten egon zela, eta igual fanzela berandu era, baina, festival baten zauz, ez? Apurtxo bat lo gutxi egiten dozu, eta aurreko egunean, amabilan han zauz lehenengo taldea ikusten, ez? Gara kontu bat, jentia, eta goetako zan hor. Abixak juk, eta peine hor xauk, eta guapo onzan noi bebai, ez hor ikustia batzuk bentzate horre usela, eta onzan. Hombre, jentia, hainbeste jentia hauen leku baten jentia hauen inbida, ez? Ados, karo, musikariak, baina musikariak eta frontmanak, ezta? Frontman izatea, jokin. Zure kasuan, inungo instrumentu barik, fokuan neurri handi baten zugan dau jarritxa, zera eruten da hori barrutik? Oin kruston normaltasunakin. Antxea, bai. Aldun du zara, ezta? Izarra. Lehengo, koparetando, lehengo kontzertu oinatin joela bide bartako jaixetan, okerrezpan abil, dauela bidixoren grabaute, ez dakiz zein grabau zauen, mikrofonu ebatu, eta a ver donde me escondo, eta sensazio horrekin, oin dan, ez dakit, zuzenekora, ez da userik usirik. Baina hor da, niretako, danbakan gainera, paimaisekero bota zauen ben komentarixo bat, de que esto es sobreaktuau, olako gauzaren bat, niretzat benetan da, dauko terapia punto bat. Ze generalienaz pertsona nahiko tranquile, baina bai dauko justo kontzertuetan, ez dakit agresibidadio mala hostixa danak, eta
konzentrau eta gorputzetik atarateko bide bat moduen ibiltzen donik. Nikolako beste bat, esauketan da duet, ja? Egiten behar, gure onduan dago. Jarraitxu. Ba, hori. Eta, ez dakit, dik superrondo pasetan dut. Beti gainera kontzertuek eta gero dauketzu deskarga sensazio hori kirola itzen duzunien moruen tope eta gero, buah, ze gusto da geratu. Ota izarrik eta bukatu, sensazio hori, ni be apurat hildo beretik, osea, kontzertua jotia eta, ez, ni ben orokorrean nahiko lasaixa naiz, baina bai, ez tenaixo egoten garenean, gehu laurok leta ginen adibidez, eta jente askoi pasakixako bai, ez, papel bat iken dozu bai, ez, azkenen ez tenaixo gaina zauz, baina, ba hori, ez, goguakin eta injar horrekin zuzenean egotiak bai, ez dakit, desfoga edo egin zara eta guai dau. Nire kasuan bai esan biharrakot, nik gitarriak otela eta gitarraz babestuta moan sentiken naizela. Egun baten probau dut hor zerbait urten danean, kanturen bato gitarra barik joten eta bilurtzek sentiken naiz. Hor bai ez da gila zerrin. Hori askotan pasau jaik, musikarekin ez da agotz nagusia izen, instrumenturen bajo da benak eta gero instrumentuak endu, gogoen dauket, arkada sozialeko dei behitia gogoen dauket, gero libre nau. Batetik, emuten dutzu askatasuna, baina askatasuna instrumentutik askatzen zarelako. Eta igual lagotzian zentraiteko bai, ez? Baina aldi berian zela mugiru, agertu gixen zela agertu, ez da erreza, ez da erreza. Bai, ni prodotetenan etxat guztau larrei. Bai, egisa da igual, ez da, jo beto kantauzeik ze bakarrik hortan zau zentrauta, baina... Gero berdine pasetan da, batzutan ni adibidez juten asko publikora begire, eta ezin zalarrei konzentrau gentien, bestela letra jutegatzu, eta, ostia. Batzutan kontzentratu letrak faten dira, bai, deskonzentratu ezkeo. Nik aitortuko dutzuet, eta ja, bueno, ja jakineko dela garratzeko abeslari nazela, aitortuko dutzuet bi gauza, batetik. Orain eta hemen egoteko, osea, momentuan bertan egoteko oso modu egokisa dala, eta gero bi, aipatu oso kirola egitea nik uste dut, endorfinak din, ez dakiz zegoen, ateratzeko modua da, ni berezikia kontzertuan bukaeran, behar dotelako, ez dakiz ekiz denbora, behar dotelako ni bakarrik egon, paseo bat egun, da egoera orgasmiko bat batetik, baina bestetik oso potentia da. Bukatu eta hori da. Frontmanez ari gara eta badaukogu kameraren bestaldean front woman bat, Oñatiko talde bat, Keia taldea, Ane Arruti, Aitziber Aranburu Zabala lankidea egonda berakin. Zarauztarra da, Ane Arruti Lopetegi musikarixa, baina Oñatiko eltzian dauko entzegu lokala. Keia taldeko abeslarixa eta front womana da. Hane, zure abesti eta ideia musikaletik sortutakoa da, Keia, eta hauxe da zeuen etxia. Zelan sortutako taldie dau? Zeu kulpable ustot? Pixkat. Ni lehen bakarlari moduan ibiltzen nintzen eta banitun kantu batzuk hor pilatuta eta hoxe zerrein hor pilatuta nire buruan eta nire etxian eta orduan banekin zerbait nahi nula inoiekin, baina ez ez betiko formatuan eta orduan ezautu nun Iker eta behakin gero egoitz eta ini eta ziginan pixkat nire kantu horiei soinekoa jazten eta hola sortu zen Keia, nire kantu horietatik. Ezen ditu baina, fitxaje txarrek egin, zan gure dut, Latzen, Potenkin, Amonal eta bestelako talde askotan ibilitako Iker, eta egoitz eta ini Sharon Stornerren, eta bide bat esango dugu, danek ondo esaketan dabila dan bakan, lehenengo saioan, lehenengo edizioan eura parte hartu bebilako, baina fitxaje onak. Bai, eta oso onak, esperientzia handiko musikariak dira, bazan dituzun talde horietan ibilitakoak, eta bai egia da horrek hasieran bertigo pixka bat emateziala, ni nire gitarratxuakin nebilen kantuak osatzen, eta holako hiru fenomenokin juntatzea bai
hori, esan detena bertigo pixkat, baina egia da gero, bidea gozada bat aidairla izaten, ikasten eta elkarbanatzen hau dana, eta ni oso pozik. From Woman moruan ez, abeslari bakarrik ezarelako ez, aurkeztu zaitut. Zela sentitzen zara papel horretan? Da gauza bat, ni beti joera dakat atzea aitekoa. Gustatzei gauzak itia, baina beti joera aukidet atzea aitekoa. Nire lanian ere bestiantzat hain naiz beti, bestian komunikazioa eramaten edo bestian inguruan hitz egiten, eta beti eukide joera hori bigarren lerroan kokatzekoa. Eta taldea osatu genunean ere nire nahia zan laurok berdin, laurok linea berdinean edo hortik jutia, baina azkenean bigarren lan hontan bai hitzein deula hortaz eta ikusi deula eman behar nola nik pausua aurrea, ez detela hori atzeako joera horrei aurrein eta pausua aurrea eman, eta egia zan, hain naiz oitzen eta hain naiz ikasten eta egia da zenbat eta gehiago sinistu edo zenbat eta lasaio hartu, erosoago sentitzen naizela eta hobeto pasatze dela, bai. Usto garrantzitsua dela, egiten duzune papela gehien bat, badanok behar ditugulako referentiak. Egia da emakume referentiak gutxi daudela, baina egia da baita dauden gutxi horiek askotan From Woman bezala daudela, edo behintzat abeslari bezala, edo lehenengo linea hortan, ez daude hainbeste igual, gero eta gehiago, hori egia da, baina nik ez ditut hainbeste referentzia euki bigarren lerro hortan, edo behintzat edo beste instrumentu batzu jotzen, eta zer esanik ez hortik, eszenaiotik bera, teknikari, edo manager, edo lan guzti horietan. Eta nik uste danian dala importantia edotia emakumeak bai aurrian, eta bai beste alderdi guztietan baita ere. Segituan sartuko gara eskutan daukutzun Keiaren bigarren diskua, baina esan dugu lehen hau ibilitzeko ezagela, eskarmentua duzula. Oinatiko entzegu lokalen aurretik, sarautzko eta ez da gendi sarautzen entzegu lokalik eta badauen da zukorreitan bizi zen zaren, baina sortzen behintzat ibilizara eta taularen gainean bebai. Badaude lokalak, ni nola bakarrik ibiltzen nintzen ere gitarra akustikoakin, ez nintzen lokal horietan ibiltzen, eta ibiltzen nintzen bakarlari moduan arrutiko intxaurrak bezala, ibiltzen urte bera hori. Zepadoz ibiluide baina. Nik uste 2012 hola sinitzala grabatu nun maketa txiki bat 6 kantukin, eta horrekin ibiltzen taberna batzuk eta zapaldu nituen, taberna eta gaztetxe batzuk. Eta guztua ibiltzen egia zen beste zerbait da, bakarrik zaude eta erabaki guztia zukartza dituzu eta ez dezu agenda hilotu behar beste inorrekin. Baina bestaldia ere badaka, nekatu nintzen bakarrik ibiltze horrekin eta tokitara iristen, beti dakazu lagunen bat, baina tokitara iritsi eta zu bakarrik jarri taula gainean eta horrekin pixkan nekatu nintzen nahi nun beste zerbait probatu eta horregatik etorri zen taldia. Argi dagoena da indako bidea hortxe ez da, motxilan lagundue dauela, positiboki lagundue dauela. Urtietako atzerain perspektiba batekin uste dozu, lehen dauko komento dugun emakumean presentzia taularen gainean ikusten dozu, bilakararik. Bai. Nik uste geho eta numerotan ikustea geho eta gehiago eta numerotan bakarrik esan deuna ez. Arlo ezberdinetan bai daudela geho eta gehiago, hala ere nik uste toa indikan oso desorekatuta dagoela zenbaki horiek.
Eta bai izango nuke, ez bakarrik taula gainean, osea, baita fijatuko nintzake kontzertuak bere gain hartzen momentu guztian, edo lehen lerrotan eta zein dauden, zein ez dauden, eta hor bai ikusteala, ni behintzat nabari kontzertu batzutan lehen lerro batzuk hartzen nahi diala emakumeak, baina bai faltan botatzetela beste kontzertu askotan, emakume gehiago egotia lehen lerroan, eta nahi zai emakumea izama hori jartzen, baizik nik uste danok behiratu beharko genukela zergatik ez dauden hainbeste emakume, bai goian eta bai behian, kontzertu ezberdinetan, zergatik ez dauden emakumeak ensaio lokal hauetan, zergatik oraindikan oso gutxigean, eta zein dezakeun danok hori aldatzeko, ez? Beti emakumean gain jartza pixu hori, ez? Bai, aldundu eta aurrea pausua eman, eta baina nik uste guk aurrea pausua eman eta beste batzuk ez baue edo pixkat atzeain edo pixkat egoera behaien aldetik ere ez hobetu dezaketen pentsatu, guk itiakin bakarrik ez dela nahikoa. Pausuenan, Hori da. Hortxe, keia taldeko Ane Arruti, eta nire gonbidatuari guretzu galdetzia, zer beharko leuke soinu teknikari baten ikuspegitik, frontman ona izateko? A ber. Zer uste dozu? Venga, bustiz eitxez. Nik uste dut, eta hemen apurat kritika ingot, askotan jente danak leku igualetik botatzen dago, eta jente danak esaten dago, ez da mobilen. Ez dakit, asko mobilen da, eta izun show. Nik lehenengo esangotena da, eta guzti otola dela, eta bai da, nik uste dut artista batek bere musikia sentin bidabela eszenatoki gainean. Eta hortik hasitza, publikoari transmitietxago. Hori da, nire ustez, talde batek irabazteko dakon lehenengo, nire ustez, nire opinizioa, lehenengo puntua. Hau bat ez hartu azta? Hori barik ez dago. Baina, baina, sakuran egin esan, nik uste dut, eta artista asko ikusi dut, eta artista asko ezauketan dut, ez diala jokin maura mobilen eszenatokizan, osu maura, ez dakit. Askotan beste jente askok, igual teknikoki askoz gehiago irabazten dago, eta orduan, enoia esatera frontman edo frontwoman bat da impekablia, eszenatokitik salto egin dagoenean, eta dana emuten dagoenean, eta izardi baten akauten dagoenean, da ez, estilo asko dauz. Musika motak eta motak. Rollo musikal asko dauz, eta nik uste dut, nik esango neke benetan dela hasieran aipatuten hori. Bakoitzak beak kantaien dagoena edo beak transmiti gura ben hori sentibin bidau, gero transmitiu alizateko. Eta hori lortzen bada, nire ustez hori da talde buru baten lehenengo puntua, gero rollo desberdinetan. Batzuk asko mobiuko dira, beste batzuk oso ondo mobiuko daue, klaro, beti onbida kantuan rolloa, purtsua txispia eukitea ez, parian dakotzun personiakin, edo parian dakotzunakin ez, baina zure inguruakoakin baldin bakotzu eta bekuakin igual ez, igual baita horrek asko irabazten dago. Orduan estiloak estilo, artistak artista, ez? Eta putxoa ganatzen duzun musika estilo bai, Segaro gu hemen gazalan rock eta inguruko gauzak. Baina ikusiko zure rolloko jente ezberdina gaitea, eta ez da lehenengo aldiz izango, igual kontziana ez, baina ikusi izan dut musikoak eszenatokizan azkenengo kantua edo, buelta emun, eta eurak ensaioa maura. Eta jentiak bizi, flipa behien duzula, apurat errespetu faltia pentsaien txak. Neri, Bizkarra joko mun biharko. Hemen gauz zueatik, eta igual doz, tia, 1000 personan aurrian, edo 20 personan aurrian, edo hau izatea diro irabazteko bide bat, edo izatea ondo pasaiteko bide bat. Hemen musika egiten dunok, eta musika ikustera datornak, horre, zea batean bida. Da, kimika sortzen da, onbida. Eta hori ensaia hau itxenda, ikasi itxenda esango dut. Hemen askotan, nire inguruan egon diren musika taldiek esango neuke entxegu lokaletan, eta hori beste meloi bada, eta eskartzekoa debagoienean ditugun entxegu lokal kopurua, hori bastante meloi ona, bai. Hori potentia, eta horrekin hitz egin luze eta zabal, baina berezik, nire inguruko eta musika taldiek esango neuke,
entxeatzen dituztela abestixak eurak, zela ejekutau, baina gero ez dela ensaiatzen, ez horren beste bintzat, abesti arteko zuzenekue bera, zelan lotuko ditugun abestixak, zer esango dugun abesti artien, eta beti beguztot improvisazioa emun bijako laukeria, eta zela mobiruko zaren ez duzu ensaiauko bereziki rock talde baten akaso, baina ziritze daukotzue. Bai, gure kasuan mentzet hori, ensaiotan kantuak ensaietzen ju. Ez du ensaietzen, igual, bai kantu bat eta beste da lotu behar dozunean hori bai. Bi kantu segido jotea, teknikoki. Baina bai, gero kantutik kanturako zerrezan eta hori, egunean bertan eta apurrate, improvisazioz. Ez que hau rock and rolla da. Bai. Nik esanek rock and rolletik aparte... Bai, gure kasuan nahi. Apurrat infrastruktura ondixo bat dauzen kontzertutan eta artistatan gauzak oso neurtuta doia zela, oso, praktikamente askotan koreografiak dira. Logikoa da, alderdi batzuk hain basikuek, luzero batekin basoiez, horrek aukiko da bere programa, bere dana, junbidala, orden kompletu bat. Hori da, osea, nik, talde batzukin iken dut lan, eta hau esan got. Zeinek itxen dago hori. Ez dut esan baina, jente askok soinu frogatan ikusi oskunean eta tal, jenteak esan dago, hostia, hola? Eta bai, danok, eta kontzertuko lehenengo, intro azten da momentutik, beti dau margena gehatu eta azteko berriz, ez? Baina play emuten da momentutik hor klaketa bat dau, eta klaketa hori aldaketan doia, temaz tema, zuke berriz zangot geratu zeinke, baina tematik temara doian sortzi konpasak dira, eta neurtuta doiaz, zuk esatera, ez tozu beti esango eskerrik asko joko ona inbitet, jatik ez, igual esango beste momentuaten beste erabatera, ez? Baina neurtuta doia, eta bakitu espazio honetan, kantuan parte honetatik kantuan parte honetara esan biotela hau, hemen sartu biot, eta gero hurrengora noia. Eta hemen tempo aldaketak dauz, kantuak klaketiak inzaia zenean, hemen danok uste dut kantuak 140 dira, baina kantu bat igual dira 140 gero jaiten da ez dakizen batera eta gero berriz igoten da ez dakizen. Orduan, eske hori, askotan show bat da eta preparauta doia, eta guk danok rock and rollan barruan be ikusten duen artista profesional top asko dana oso neurtuta doia. Langa hori da hobby versus profesionala, ni hobby bat izen da gure grupue, ez dut nahi dana matematizau eta izten dut ondo pasetara, aukera dau, zenbat aldiz, apurte jatzu sokak kontzertu baten edo baketa voladora, hortizier eta beti pasetan dira gauza batera. Ikuste moruen bai, esango dutzut, nire iritzi personala, eta erabat subjetibo, baina gehiago betetzen hauela talde batek, ikuste jakutzula, enpastauta eta bai, baina gongo dala hankasartzeko margentxo bat edo improvisazioarako aukera bat, dana oso ondo neurtuta eta doian talde. Ez dakit, nik realidade hori ez dutela bizi izan, kontzertu hasi eta bukatu klaketiakin, nik hori ez dakit zela dan. Egon egun ematen probokot, gaur egun epe motzen ez. Baina gero igarten da noez, nik uste lantzema dozu, lehenengo kontzertuan bai geldituko da apur bat oso neurtuta dana, eta kontzertuen, gu lehenengo kontzertuan geldi ongo ginen moduan, eta ja ez da izan barren kontzertuan ja askoz lasaixo eta libre hau, neurtuta zen kontzertua, nik uste dut ja kontzertu batzun ondoren naturala ufango da. Esan dututena beti gehatu zinkela, eta beti dago margena, beti ez gozak berbain ja, neurtuta dago maura hemen azten dara klaketia puntu ontara oso neurtuta noiz gehatu zinken, noiz ez, eta pasaikin da. Eta esatu dut talde asko ikusi duzula seguramente eta igual ez gara konturat. Eta nibe ez, nibe barne, baina ez dakit, da show bat, goitxi bera, eta azkenean, eta hau behala da apurat, gure figuria beten dagoen jentiak infaten zarenean lanean, lehen jokinek esan da mora, argi teknikari bat, ez dakit, soinu teknikari bat, monitore teknikari bat, ez dakit, figura ezberdinak. Azkenean ja danak lantalde bagara, eta bai goikoak, bai bekoak batera goiaz, eta dana oso neurtuta dau, kontzertu erdizan igual beste intro bat dau. Eta gauzak asko samurtuko zuzui be bai, ez? Danak laketiz eta fatia. Gidoi badau, lekuan eta maura, ez? Hau ikuskizun bada eta gidoituta dago. Dan Bakast saioa da, 3. saioa, Jokin Larrañaga Imanola Estudio eta Julen Agirre ditut nire onduan, eta fango bare Dan Bakara fango bare. Eta ikusiko ditugu The Clayton eta Letagin, egurra ematen, aurreko 2022ko Dan Bakan, 5. edizioan. Keinu ederra, monarek izan posizioatik esangotu finala.
Azteko merkia edo zuzeneko grabazioa. Hau ja... Azteko merkia edo zuzeneko. Zuzeneko aldima da ez dira, Zuzeneko aldima da grabazioa. Están pasándoselo bien. Hor, grubiak behin ondo zan deberia, Bai. Toño kixe peioak hau, saben hor bat, urten sala publikora barandin bizkarrien igota, y la grúa... Bai. Izen zan. Horrek, bostarne ezinak dira basliak, Clayton, ara maixotik. Finala. Aurten eskenografia berdin izan bioko. Aldatik dugu, aurten beste buelta bat egingo dut horri be. Bai. Leku edarra, Akustika aldetik, soinu teknikari jaun txit hori. Hori Cristian Melo, jendeak. Bueno. Elisa bat zan. Arda brutala, zera bat enterra dute hor lurrien. Nahiko txukun. Eta honek, oinatiko letagin. Dominatioa nahiko txukuna izan leikenak. Konparatu duen beste Elisa batukien. Agustin laulako lekua. Zeraina, akorda, unas loko etorri izan gure oluen ez teki manexei jauzi jakola... Bai, egitxa, txasto, no, zehose jauzi txaken da, bai. Osa nor... Egitxa. Baina hori finalian ez. Bai, finalian zoan, uste xoat, Bai, ez da publikoan lehenengo kontizan, no? Igual finalian zen ninen. Ni ez da recuerdo. Lani zelan igozan hor salto. Hor zen poteko, Estamos grabando, Durabarek igozan, Zine ulizoan. Bai. Zehose joteko, Hau ez da finala. Eso es. Eso, da, finalien zen. Claro, hori ez gisa. Argizan presina. Kriston izarri ordu erditan, nik akordain ez bukatu nela, ez da zan fokuatiko dana hor papa askartzen zarako, kriston izarritan ordu erditan. Az lekuek, Bai. Azkena, elorrizoko etxasunetan, jaixetan, uda hontan, que puta sauna, txabal. Oinatin jogixuanean, burrundan jogixuanean gaztetxean, horre kriston behir, nik rekordazio bat kriston behir guen zuen. Baina danak korrika. Bai. Gurasoak eta kanpoan geratu ziren, ezin ikusi kontzertu. Bai? Ja. Eta piku pertsona esartzeko, etxea joan ziren. Bai, ez que ya zutenak inbazgana eta gero ya... Gure lehengo soldauta, Steixel azkena izen. Gurea bakarra. Hortxe, The Clayton eta letagin taldien zuzenekoak motz-motzien. Gero, danbakan ostien be, badakitelako antolatu zinutela, kontzerturen bat edo beste batela, ezta? Hori albidetu dutzuela danbak? Bai, egisa da, nik Clayton esauketan egin, baina lehenengo geure arteko harremana danbakan bitartez izan zela esango nik. Musikari zentzu hortan batera joten, bai. Bai egonga sekula, bai igual guzuek ikusten no alderantziz bai, baina bisoko lan koinzidiru joten ez. Eta gisa, basauko gula lehenautik buruen, eta uste otorra zizan lapur bat sortzen, zelan rock talde gutxitxo gazen, berre inleiken hor bateratze bat, o behintzete, bastakit, kontzertu batzuk batera, munero lako horra ziginen apur bat herri buelta muten. Bai, eta ordutik jodu 2-3 kontzertu esango nahike Bermion joela, Kafeantzo gizan, geho Antzuolan. Borrego nintzeni Bermion, jendetza, Bermion. Baina, asteuru berdine. Asteuru berdine, esan zuen, Bermeo ostira da. Putzu batzuk inbidia. Hombre, ez da beti errentagarri xe, baina ondo, ustezian, joder, kontzertu ederra izan, ez da publikorik egonez. Asteuru berdine, esan zuen, ostirala Bermeo eta zapatua Antzuolan. Antzuolan. Horro batea, eta gero oinatin gaztetxean baita joven. Hori bakarrik jodu batea, ez du beixo koinzidiru, Momentu esangonik, eset. Urrengo kolaborazio. Disko elkar banatuta. Spoiler. Eta hor, jokinek esan dauna, hola, txiki bat esateko, hori adibes, ekinezen
bai igarri neben, adibidez, musika eskinetu o punk, hor bai dagoela gehiago, familia o komunitate sensazio hori, eta igual rock and rollean hainbeste ez dagoena, ez da idan, talde gutxi dauzelako, o ez gara kondor baten, ez da izeatik dan, baina hori ikusteko bai balixo izan oztan ekinesek, eta aber lortzen duen, ez? Bai, nik uste badaukola berez, kaskamotz movimentuek, nik kanpotik ez nahu bape barruen sartute, baina bai ikusten dut, nahitasun aldetik daukola beste sakontasun rock and rollak ez dauen auki behintzet. Nahi esan, geratzen garen grupuek, ez da gure lortuko. Bai, hombre, bai. Bueno, danbakaz hitz egiten dugu danbakasten, baina baitxa gaur egun musikaren bueltan gertatzen dinak eta bestiak beste, lehenan arrutik egon gara, From Woman izaeraz hitz egiten, baina badator, disko berri batekin keia, eta guazen diskoren inguruan pare bat zertzela jakitxera. Bueno, esan du, bigarren diskua hoxe dozula. Gustora? Bai. Eitxu? Bai. Eta hori gauza erra da, guztua gehatzia, lan asko itezu, ordu asko sartzen dituzu, eta bai. Arita horregekin grabo duzu, Bai, hori da, Usurbilen grabatu genuen, otsaila aldian edo, ez da, otsaila martxoa aldian grabatu genuen, eta bueno, urrian kaleratu deu. Eta hoxe ba... 8 kantu dako. 8 kantu. Danetaikoak. Zango neuke, aurreko diskuan be bauzen, oso kantu ezberdinak. Baina bilak die kantuak. Bai, nik izango nuke konparaketan igualen erritmo biziagoa duen kantua diala, aurrekoakin konparatuta, eta ez diala hain ilunak. Aurrekoa pixkat iluntxo zala, eta guaingoan, erritmo aldaketa pila badako. Bai. Eta letriak behazkotarikuak. Adibidez, zeri kantau dutzezu? Bai, deitu dio Zamalanak diskoai, eta, ite dio referentzia, batez ere kartolak begietan kantuan ikustea, gero zer da honez, kartola begietan kontatzen nola, banoan gurdi bati tiraka, zama pilatu, eta nola lako batean, lertzean dana, eta ezin zaion lerketa horrei eutzi. Eta orduan beste kantuak badia, zama ezberdinak, ez? Zama ezberdinak oso neriak, oso personaletik abiatutakoak, baino aldi berian konturatu naizena ez diala nire movida bakarrik. Orokortu lekiela, ez da? Oso orokorra diala, eta normalian, eta gehienak diala bizi deun gizarte honen zama. Eta, individualetik, esango nuke, kolektiburako pausoa iteguela gaiak, naiz eta oso neretik kontatuta dauden. Disko fizikoa, ni salienaz. Bai. Garrantzitsua da, formatu fizikoan ataratzea, gaur egun? Garrantzitsua niretzat, bai, nahi bida, guain nola gaude, ez? Bestela hongo ginean aizia zitzeiten igual. Nik nahi dut fizikoa euki. Zentzua badun gaur egun fizikoan ateratzea, nik uste gutxi. Nik neuk ere gehiena streaming bidez entzuten dut etxian, lanian, kotxian jaztakat ez da hau sartzeko moduik. Baina da zalantza hori, hemen badakit vinilo zaliak badaudela, hemen grabatzen nahi zaigun Peruk esan digu vinilo zalia dela. Viniloak oso garestila dira. Orduan planteatu berrezu, nahi ditugu atea eta inbertsio hori eta gero zenbateaino etxian gehatuko zaizkigu pilatuta edo salduko ditugu, ze vinilo zaliak oso vinilo zalia dira, baina zenbatek erosiko du gure vinilo bat, ez? Eta diskua, azkenean irutzaiten, errexagoa, manejableagoa, eta ni nire etxeko baldan bestian onduan jarri dut hau, eta oaindikan badaude zaliak. Ikutzea beharrezkoa dela, bizitzako aspektuanetan. Eta gero, niken hartzet
arte lantxo bat bezala, ez dakit, hau iriki eta ikusi eta ikutu, testura honena, ez dakit, ni gustatzen zait, eskuartean eukitzia zerbait. Ze, bueno, pantailan irakurtza dituta gaude, baina ez da berdina. Bai. Ze musikia entzun bai, baina ikusi begiten da, ez da? Bai, bai. Bueno, hortxe, Keia taldearen diskoaren inguruan, zuek badauko zentzuri gaur egun diskoa fisikoki ataratzea izan biniloa edo zera, saltzen da, entzuten da, konsumitzen da? Galdera, ona. Guk etara geben gehixen bat da, eske ukiteko, ez? Hemendik urte batzutara nik zedera badako disko pila batekin, eta askotan, ez? Nik kotxean dakot eta kotxean bai dakot disko reproduktori, askok ez dakoi. Nik momentuz bai, orduan bai guztaik izat, noizean behin zedera hori hartu, eta akordaiken ez nintzen disko hori sartu berriz eta entzutia. Spotify eta holako plataformekin askotan igual, talde batekin, talde bat biziegen zara, temporada baten, gero entzuteri izten zatu, eta gero askotan hor geldiketan da, ez? Eta ja astu iken zatu eta geixo igual ez tozu entzuten. Egisa da, hori, gaur egun igual diskoak reproduzitzeko lekuak beste osela asko. Ordan ez dakit, hemendik aurrera zela izango dan kontua. Jokin? A ber, nire ustez da, aldo zauki, arrazoi ekonomikoagatik ez dago zentzurik. Depende ze behitu rokien ondio, bentze vinilo batzuk eta saltzen diela igual diskue baino geixau, baina geixe da, Jolenek esan dabe moduen. CD reproduktorerik ez dau, nik uste dizen dela formaturik txarren urten dana, ze vinilu ondion dau, baina... Bueno, nire kotxea bako, Kotxetan niri be justo oinetxien CD reproduktori ondatu jat eta viniluek entzuten ditu bakarrik, baina... Uste daukola balore bakarrik emozional bat, holan kolekzionismo punto batetik daukotzula hori ez, gauza bat funtzio bat dauko nahizetez, baina bai aldatu da guztiz, zelan entzuten dat musika lehen zan disko bat jarri eta naskatu arte bai ala bai entzun biozu, abesti batzuk guztau, beste batzuk ez, horrek zaukon trasfonduaz ez, igual lehengo entzun aldixen ez tozu dan ulertzen, bosgarrenien igual bai, eta beste sakontasun bat eraltze zinen, inkluso disko batek aldauen auki zentzu, ez dakit narratibo bat, konposaketa aldera begira, o letren zezu bidez berdin egon lehizken abesti hartien, hori guztiz galdu da. Hoin da, esango nauke, ez tala bakarrik ja Spotifyn single gogoku aukeratu, oin igual dabe bai TikToken estribillo bat entzun eta abesti dana entzun barik itxi. Ba, ez da lehen, komenta bizan dugu, berta me komenta bizan dugu, diskoka jazta entzuten, abestika entzuten da, eta jazta abesti bat osorik bentutuko bai gai gara, hain askar bizi gara, eta horren beste aldatu die konsumitzeko itxurak ez da ima. Ba, nik bai uste dut, ondiok badau jentia, igual oso hau ja frekizan mundua da, baina badau ondiok jentia hartzen dagoena zure diskoa behin urten dela, disko hartzen da, eta goitxik egin dago analizi bat, ulerketan saiatu, nik naiz maiontako bakarra ez dakona disko bat, baina badakot baten bat apurat nire mora bai sentitzen dutena ez, eta nik be uste dut dela, a ber, gaur egun nik behintzatko, bai, emozionalki, enotzan inori esango lehenengo diskoa garraien desunean ezetara formatu fizikoan, ez da nire gondio izango. Da zure lehenengo taldie amets bat izen alba da, grabazioan bat eukitxie da amets horren parte. Zazpigarna baldin bazan be, nik uste dut zuretako eukitxeak, eta gero uste dut, bueno, diskoa bai dela ondio gaur egun, nire ustez, bueltia samur, igual vinilo bat ez, disko bat bueltia samur altxako nemun gauza bat bai uste dela, zatik bai uste dela, jentiak, venga, eta igual inkluso taldia launketako erositxotzut, tal, baina, bueno, gero hori bai, gero ni naiz lehenengo entzuten dagoena musikia plataforma digital bidez, eta entzuten dut apurrat algoritmoak emuten doztana, eta momentuan behar dutena edo analizizak iteko, lanean oialako, taldia zauketako, eta laburrean, talde baten lehenengo diskoa baldin badan ikustu dut fizikoan bai edo bai, eta biala zeo zerraukiteko, gero... Ez, joen, niakorrekin ez ilusin hori, ez, lehenengo diskoa grabau edo... eta eukitea eskuan, ez, ikuketea, eta hori guai dau. Gero ingu eta egin barrun badaku, ez, ez da hori. Urringua zer, ja, diskoa, kantuak aparte, hori da, burrate,
hartu da, erakixa talde bakoitzak, Bai, ez da zela iragartzen den gauzak, ez? Gauzatxoak datoz, abesti erdi. Jokin esan da. Ja, eso es, atiro de single bakoitza videoclip batekin eta diskue aurkezten duzu gabe. Ja, baina ez dut esaten ja presio aldetik bakarrik. Gira zentzu hori, lehen zan disko bat atara eta dauketzu gira bat disko baten hain seitzen duzu. Bost kantu atara bakoitza momentu konkretu baten, videoclip batekin promozionetako eta gurosun dana, eta gero ze sabiz aurkezten, osea, kontzertu segidako gira kontzeptuak bai galtzen da. Nik uste dut gira kontzeptu handiok iguala dela, eta bai izaten dela zuk zure diskua apurate promozionetxeko erabiltzen duzun bidea, oin bai gauzak apurtxo bat aldatu dira eta igual askotan lehen hilegen urtebete pasau eta urtebetean diskoa grabau, beste urtebete gurot, nau geldi 3 hilabete, beste diskoa grabau eta beste urtebete, baina apurat, eta hortan lanian da bien jentiak bueltia mutetxau, ez da, apurtxo bat guk diskoa diren dunean jentia hoen dabil insistien asko bombo, erantzun asko baldin bako, bombo gehiago altxakola emun, eta igual disko horreri bombo bat emuteko bai erabiltzen da single bat etaratia, eta orduan gehiago bultzaketan duzu eta bigarren eskusa batekin urteten zara, lehenengo disko hori ondiok apurtxo bat esplota itera. Hori... Bai, hor metodo asko. Lehen eztabaida zan LP edo EP, eta taraten dut 15 kantu edo 7. O bost. Hogeita bost versus 7. Ez esan oso normala, noño hogeita bost ekoizteko bakarrik. Nik uste dut dela apurat bultzaketako singlean kontzeptua, eta bueno, pasamurra daten duzu. Baina, gero esan duna, ekonomikoki zuzartu estudizuan, diro okibiozu sartzeko estudizuan kantu bat grabatzea eta ja. Garbi. Zenbat gogoeta interesgarri. Baina, ezin gara aztu, Danbakaren lehenengo gauaren bezperan gazela, horregatik bai, ez da? Estreinaldixen bezperak, hori da, estreinaldixen bezperen kontua, eta guazen, apur bat, biharko menuan ekiko dugun apur bat banan-banan aletzera esango dugu, kordarrota izango da, biharko kontzertua lehenengo gauean egongo dan taldietako bat, arrasatetik datoz, Skandinaviako kutsua dokon rock and rolla lantzen da bie, entzuko dugu apurtxo bat. Zuk Jule, kordarrotakoak ezauketan dituzu. Bai. Jodozku eurekin gainera. Batea jo hemen arrasaten gaztetxean da egun hortan esatu ginen, eta bai, egisa esan hori, eskenean niri Skandinaviako rock and rolla betian ikustau izan xat, eta eurak hori jenda argi eta garbi ez, eta bai, niri guztai esaten talde bada, eta uste dut diskuan etarabin kantuak eta be, errak diala. Bai, nire guztau jate bai. Nik ez dut entzun. Ez duzu entzun. Damakara torriko zela bizan. Bai, pentsaiena, Zuenean ikustera, hombre. Bisa. Hori da. Askotan pasetan dago gure inguruko taldietan eta gure taldia ez da estepzio bat, Musikari dana dakizi joten kantantiak ezik, ez dakizela zeitzen dauen. Bere taldean baita? Karo, ni lehen enek izena kantuen. Oin zeo zerrik hasi du behintzet. Da klasiko bat, igual instrumental aldetiak etzuk kriston lanketa eta faietatxoa hotzak. Eta kriston garantzia dugu, bero. Denpora asko daia, zone? Honek, 2022 bai aurkeztu ziren, gogoen dauke 2022 aurkeztu zila, baina orduan ezaukien esango dugu ganon asko ezer grauta. Eta bestixeak bildu zabeneko, esango dugu kalidadeneko eskasen, eta epaimeak esaben aukeratu, baina aurten gainera zantu die lehengo... Kanbixo da guztiz dinamika, soin da basko. Azelekin grau da bie, Bai. Apurra zuen... Azele errastik. Rolloako, Kuarteleko diseinuak. komandantea. Soinu eta garra. Vale, kordarrota batetik, baina ekiko dugu gainera 2022an parte hartu zaben Katarsia taldia, Bergaratik datoz. Honek josabien 2022an izango du, baina datoz beste formazio batekin. Akustikoan izabien 2022an eta ontxeia baterixi eta joko dabie, orduen errepikatuko dabie esperientzia, baina kuriosu izango da, ez beste taldekide batzukin igoko dira. Hau da, musikala saixoa. Baterixia o kajoia da? Esan duzte baterixi ekartzeko asmo dauk. Kantu hori kajoi. Kantu hori kajoi izango da. Inot eurakin lan, olako baten eta euran formatua zen akustika eta kajoia. Dela bidurte hola izen zan bai. Bai. Ikusiko dugu, bisar ikusiko dugu, abese... Kantu bertan baterixaik ez da behintzen. Urren dago eta karaia putza. Belarri zeinak zuen, Azkarra ziza. Ez, azkarra zina ez.
Belarri finitzik. Que te dure, si no... Hauz, que ni lagune ja jodiz da. Zuzenean honek ditut ikusi, baina egisa, danbakan gauza honetako bat dala hori, ez? Kontzertu berian ikusi zeikela, igual, ni oso enfokaute igual egonik rock and rollea, eta beti kontzertu antzerakoa ikustea fanzeik. Eta zaiak eta banaketan, ez? Egunien bertan alik eta eskaintza zabalena. Seamos honestos. Hombre, hola izen bida. Guazen seminarixoa betetzera gauero, baina guazen alik eta eskaintza zabalena eskaintzare, musika zelari, noski jokin. Gauza kondo india, bakitzen. Ez da darik. Esautzen da nire zer da marrutik, eta... Katarsia bigarren taldia eta beste talde bat Oñatiko Malko. Hau ez dakite esaten duzuen, bereziki Izuki Manol eta Julian Oñatirrak kolaborazioa. Ala, klaro, egisa da. Bai. Klaro, eta ginen kolaborau zauen Magic, abeslarixa. Bai, bigarren diskoan, gau luzea kantuan Magi eskatu gotzan, entzungo dozuek eta kon abotzarra eta bai, gau luzea teman kolaborago eben eta emaitza pila guzta izako. Eta Malko zuzenean da nik uste, bai mundu gala pauso bat azken aldixan, eta nik azkena ikusenen bideoarrietako jaizetan, okerrez banau eta... Nik Bergarako San Martinetan egon nintzen justo, euroakin lanian, eta azkenengo aldiz izan zen diskoa atera horretik, eta esan nik uste dut niretako aurtengo danbaka saierako izango dela... Favorito, venga, ba. Favoritotako bat. Baz daitezen apustua, kinelak. Favoritotako batzuk bakot, baina bai. Malko bai. Aukera, beste aukera bat. Eta, klaro, danbakak ekuidau, bereziki hasieratik ekuidau elektronika, 2004ko ediziotik ja basauen proposaben elektroniko bat, baina oraingoa gaueko osatzera torriko dan, Sotoalde, Bergaratik bebai eukiko dugu musika elektronikoa itxen, klaro, igaz, nola bi urte barkatu etxepe izen zen, eta urten eukiko dugu Sotoalde eta Kapo. Musika urbanoa, eta guazen ZBP bai zuen iritzi eskatzea, nahiz eta badakidan ez da zuen estilo gertukuena, zer iritze jatzu, labur-laburrean jokin, hau zuetako galderia musika urbanoa biziten nabien loraldixa esango dugu, azken urtietan. Ez dakit nondik hasi. Bota lasai. Ez dakit, nik uste dut, ninaz pertsona bat guztetan jatela musika errotik eta algajat guztagu absolutamente danetik. Baina dauzkot bi frontera ez ditutena pasetan, eta bat da reggaetoi eta bestie da musika urbanoa, ez dakit urbano lehen. Autotunea edo... Autotune salie enaz eta ez nabil hemen esaten meritu aldetik SBS, da efektu ez jat guztetan, como no te puede gustar un fus o beste dozen gauza gitarra baten. Erramila da. Bai. Eta soinua ez guztetan, eta ja ez dut konektetan, eta... Baldin bazan talde bat Merina Gris bat? Ikusitxea euske zuzenien, eta... Ez? Esan gurot, zatik apurrat elektronikoa da, baina musika akustikotik bidiratutako zeo zer da. Abeslari batekin, autotuneakin, Zara, kasu honetan, beak danoak ondo abesten dagoela, baina... Nik musika mota gisa naizela jarten entzuten, ez da gustokoena. Baina bai ikusten dut positibo moduan, holako musikia euskaraz ikena talde gehotak geixo gotia. Ze holako eustak egeo, online referentiak zeintzuk dian ideia ipestakot. Etxepe suposatzen dut, lelenak euskaraz hasi dienak, bueno, lelenak igual ez, baina lelenak ezagun nindienak. Baina horrein ez, hasierako referentiak bai izango zen seguru erdeaz o inglesez inakoak, eta bueno, bentzete holako talde geixo sortzen badia euskaraz, netako positibo. Bai, inevitabilidad, ez? Aldaketan dabil asuntua, eta hau oin dator. Argi dau, oin dau. Ez dakit oin dau. Neri lan itxeko eran, apurtxo bat aldatu egin da, eta ez da nire guztokuena, baina... Korda rota, Katarsia, Malko eta Sotoalde, lehenengo gauko laukotea. Eta apur bat, Danbaka Zaragoko gai galdera bat ingo dutzu, baina honekin lotuta musika urbanoa bitxi da benoraldixa, musika konsumitzeko moduak zera aldatu dien behitze egin dugu. Rock and rolla maite duzuen bi pertsona ditut hemen nire onduan, eta galdera rock and rolla hiltzera doa jokin. Nik esango txut gu bizi garen artien ez, behintzet. Eta nik horra arte irakurrinek ez da nire esku hortik aurrera dagoen beste dana. Julen? Bai, nire erantzuna jokinek emunxok, gisa doke, nire... Egisa da,
rock and rolla ez da ordu egun honenetan, baina hitza nik uste dut hil ez da lehengo jentiak gustatzen da. Jentiak gustoko eukiko honen. Kuraiak 2005an piztia diskoan Taraben Zebra kantuan ez, rock and rollak hiltzen jarraitu behar du, 20 urte pasau dira. Eta, ondiogan nik uste dut ez dela hil, eta, segun ze lekutan, inkluso hemen, debagoienan be, rock and rollak bako la bere tiroia, eta... Buelta bat egon leik, inkluso, Ez que hori izan bine, ni ustez pasetan da, urteten da nien gruporen bat, ez da nien egon guri Naparrun pasagoako asko, Iruña inguruen eta jodogun danetan, han askotan esan duzko, ez dagoela rockik, eta etortzen dila gu ikustea, asko juten dalerako Iruña, eta jazta, eta horrek esan gure dau, balden ideiak enmuten dauen baten bat badau, hortik sortu lehizke talde berrisek, orduen... Referentiak edo gotiaz. Nik uste dut ez dela egiten. Hemen, baina genero bat bez, hemen gora berak egongo dira seguro, eta pop rockian hemen esan gure igual, ni oso gaztian nintzanean Euskal Herrian be oso epoka aberatza hon zan, eta baina ez da egon, eta igual berriz dator, eta rock and rollean nik uste dut be iguala pasau leikela, igual apurtxo bat ezagertuko da, baina etorriko da, berriz. Bola kadoia, ez da zikloka edo, esango binuke. Ederto, honekin horan itxiko dugu, nik uste dutelako hainbat gauza esan ditugula, egongo ditzeke beste ordu gustora hemen ez da. Tranquilamente. Ederto, Bixer baina hemendik ingo dugu deixa, urriaren 25 dalako, eta danbakaren lehen gaua izango dalako, esan dugu moduan, Katarsia, Malko, Sotoaldek eta Kordarrotak joko dabie, gonbidapen egina dau, urrengo saioan, danbakas, lauaren saioan, Larraitz Arriola bengoa, eta Nerea Gorosti ekiko ditugu besteak beste hemen gurekin, ordura arte. Izan eboluzioa. Zioarekin trafitatu genuen egunero kopizunean kateatuta geratu arte Berekan guztitan itotea Horazin guztitan galduta Behin da berri, egunero, ez da beti Ez da egunero, betirako Gaitu nazazu Elkarrekin amestera Kondenatu da gaude Amorioa eraiten nuen Zaldar ezagun edo listo aurretik berandu baino lehen Irakan itozain gaitu Berekin berriz noiz jolastuko Zainantazu egunero ez da beti Ez da egunero betirako Baitu nazazu Elkarrekin amestera Kondenatu da gaude Egunero
baitu nazazu, baitu nazazu. Kondenatuta gaude.